Zer maravilla, egunon. Bai, ez da, elkarrizketa da, baina amaiketako bat. Bole? Ardoa erango dugu, ardoa gustatzen zaizu, noski. Ardoa edan berdugu gorgo izian? Bai. Azoragarri. Engainatu du patrozinadore bat, Arabako ardoak, eta gaur zurekin beste ardo bat probatuko du. Ba, eskerrik asko. Zer iruditzen? Zoragarria, kristono parilla. Don Peduz, Zintzo, edo Dominio Berzal. Zer iruditzen? Maravilloso. Zein nahi probatu? Zintzorrek igual... Bai, ez da? Bai, tentazio eman dit. Banekin. Banekin. Intuizioa. Jak. Zara eta hau politiago da. Baki zuten? Ez. A ver, mikroan. Baina ez da fina, ez da fina, ez da fina. Nahiko. Venga, Kolakagoaren orduan. grabatzen.